Garai honetan bizi izan ziren giza espezie ezberdin, bale? Hemen jarri ditugu batzuk, zein txukuste dituzu direla aintzinekoak edo zaharrena? Adibidez, hemen atal honetan jarri ditugunen artean. Erdikoa. Bekoak hori da. Gainera hau ez da gizaki, hau da astrolopitekus bat, ez da gure generokoa, bale? Hemen jarriko dut. Hau edakizu ezer den? Zare izunera. Bai, baina zede espezekoa? Homen zede espezekoa. Gure espezekoa, bale? Orduan ikusten dituzunez, hau izango zen gure lehenengo arbaso, bale? Ikusten dituzunez, ezberdintasun asko daukagu beraiekin, bale? Adibidez, ze ikusten duzue? Kolorea. Bueno, kolorea, bai, baina... Eta maino. Kolorea, ber, hau da fosil baten erreplika. Orduan, kolore hori izango zen de zeukan lurraren kolorea edo, bale? Baina ezberdintasun garrantzitsuna nire ustez da tamaina, ez da? Burrezurraren tamaina, hau asko zandiagoa da, bale? Adibidez hau zer da, hau gurekin gaur egun bizi den espezie baten kraneoa da, burrezurra, serena? Txakurra. Ez, txakurra, ez. Txinpanzea. Txinpanzea, hori da, txinpanze bat. Eta ikusten duzuenez, antza asko dauka Australopithecus batekin. Baina Australopithecusa da gure arbasoa eta ez berena, bale? Hemen jarri ditugu, gure zurra jarri ditugu beraiek sortu zuten tresneraren ondoan, bale? Orduan ikusten duzuenez... Hau da Homo erectus bat edo, eta ikusten duzuenez ja ezberdin gure zurra handiagoa daukate, eta bizka bat... Gurekin antza gehiago daukaz da, hau ja Homo da. Habe, Australopithecus izango zine, eta hau ja Homo. Eta hau, gurekin batera bizi izan zen Europan. Neandertala edo Heidelbergensia, eta hor behan daukasuna, bai, Heidelbergensia edo Neandertal bat da.